zemat daukien zure liburuk zure izakeratik? Daukatena da nire begirada. Pudorosoagoa da hori, benetan gertatu zaizuna erakustea baino. Ze momentutan erabaki zenuen taupaden hiztegi hau sortzea? Txikitako gauza kontatzean, hor bai batzutan sentitu naiz, pixkat biluzik. Badago Karmeleri harreman pertsonaletan bola egiten zaion zerbait. Jende asko dagoenean, ez naiz eroso egoten. Ez, Izan dizute sekula, tipo, ai, ez nahi zurekin asko harremanduko, ia kontatuko duzun hau libururen batean. Bai, esan diate. Guri haitzi. Guk emango dizkizugu liburu bat, gero diska bat, eta gero kartel bat. Asmatu behar duzu horren gaineko historia. Brigade Lokoren bide baten esan daia. Ematen du auto baten, salmenta gehiago. Maitxasune bera arazo da gizartin. Arazoa da nola erabiltzen duten maitatzen. Kontsumo beharrak egokitu direla, gaur egungo sistema kapitalistara dela azkar kontsumitu, bota, Bai. beste bat, Bai, bota, eta harremanen kasuan, berdin pasatzen da. Zer nahiago duzu? Gehiago maitatu eta gehiago sufritu, edo gutxiago maitatu eta gutxiago sufritu, ez? Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Kaixo, Seitzol, zer modu zaude? Hola, kaixo, nozondo? Neue bai? Bai? Bai. Zan nahi Zer, nizuen neskak, ez dakizuen, bueno, hau, ebititzen denerako. Datera zeit, ahots, soinur arra bat. Betitzen Bai, denerako. hau ebititzen denerako ikusi duzue, baina linbora etorri ziren Zeintzuk? ibilbedikoak. Bai. Parkatu? Ibilbedi Ze taldekoak. kamarata baitxu biot? Parkatu? Ez, zoragarriak, oso jatorrak, baina Bai, diot, bai, askotan baina- gonbidatu ditugu eta gunen batean lortuko dugu ibilbedikoak Bueno, ona a ber. ekartzea. Askotan, behin. Behin Bueno, gonbidatu askotan, guz, bueno, bai. behin gonbidatu guz, baina bi kalabaza moskuez. Ze gonbidatu guz, bi gauzata. Bat, gonbidatu gendu zen benetan zabiza, eta bi, horri lotute gonbidatu gendu zen gure super eventasora benetan zabizeko sagardotegire. Eta bai Bai. batera eta bai bestera ez etzezaben. Bai, hombre, Gonbidatu claro. genituen sagardotegira sikiera lotuta izan gabe ona etortzeko? Bai, bueno, hori jente asko, guapa. Baina justo ibilbedikoak bai. Bai, esan egon zien. Osa, doble pak, gonbidapena ona gehi sagardotegi. Bai, osea, gainera, gonbidatu gendu zen, ez askuen, bale, taldin komentauko gu, pentsauen bigu erantzune, eta esan geun zien, bide batez, behitxu eslako maja garen, bide batez, sagardotegi xeukeu. Tike. Así que nahi bozue, invitaute zau eze. Guk ja horaz, ontzaten bote gendun etorriko zile, baina, bueno, edo zein kasutan. Bueno, kontua da, Ez datoz. nik ulertzen dute, behar bada ez dira oso entrevistazaleak, osa, ulertzen dut guztiz, baina karo, linbora ere etorri ziren flako dago, hola jainziarte dago, bueno, lagunak espazio segurua da hientzat, eta ulertzen dut guztiz, super jatorrak atala, Bai. kristona Bai. ataltzarra ikusi mesedez. Vale. Eta gero bestetik, tararararara, nor eta... Euskitze. Ez, maitia. Ez. Itziar Ituño. Bai, hori ikusi neban. Eta, gauzatxo bat esango zuet, Itziar Ituñon manaierretako batek aurrekun prentza ohar bat bialduzten WhatsAppa. Asi, sin más. Baina, argi Eta- gorriak bai. telesaiaren... Eta erantzun hotzen, eskerrik asko prentza oharragatik, bide batez. Etorri daiteke Itziar Ituño benetan zabizera, eta esasten, bagaldetuko diot. Eta ondino estosten erantzun, baina, Bueno, bueno, galdetu zenion hau. aurreko astin. Osea, Segunetan. esango zut. Eta, bide batez, komentetan gabizela kalabazak emotiana, Ghosting urbizu? ez itxain. Gaztasarietan Hau bota galdetu genion usten, puña. egoaztenin. Zer dutan? Ama biterdi. Niego nintzen, berarekin arratsalde hortan. Bueno, kalabazei buruz La gabizela, tía tendría que flipar, nik ez nion ezer esan. eta benetan zabizi kalabazak eta beste podcast batzuta jutian asuntu, euskitze peizku. Ja, egon da punpairezeko naiz Barri idatzi saioan, gotzen, naizeko bere egunin saioan. idatzi gontzen euskitze izaten. Euskitze, inbiteta zaitxugu benetan zabiza. Euskitze, eta Euskitze. zazten minutuko audio bat. Bai, oso maju, Oso Bai, maju esplikau izten dana, segaitxik ez, hau besti, eta oin punpairi ezagunda ordun. Euskitze, barriro helduko batzu gure proposamena. Ze pegatzen dio bere euskitzeri entzutea bere bakardadean? Ze Ze eduki mot? Ez, baina diot, ze podcast mota? Nik esaten dut eguzki sistemako podcasten bat. Nik esato, igual de repente estirando el chicle,
Ez dio pegatzen. Ez Tipo, pentsau, eguzki sistema, mitokondrioaren ekosistema... Igual, de repente, erlaxatzeko... Igual, tipo, psikologixakuk. De repente, el chocas. ¿Te imaginas? Euskitze el chocas. Batzutan ez da ukitzen Entzuten. zerikusik... Bueno, dana ala, inbitau bigu pendiente dukeuz inbitetako bera eta baitxe bere semibe. Bere semibe aner, inbitau bigu. Bueno, total, ez dakit aitzi gaur gabaz, zuk zenbat lo izun, o lortuzun lo itxi, baina nik ez dakit zelan eitxoten, benetan zabizeko grabazin eduketan bako txin, beti superlogitxi itxot. Eta atzo, harin junitzen etxa, baina edo zelan be, logitxi itxot. Eta, bakizu ze pasa baten gaur gabaz? Kontatu zenuen duela 3 atal izan daiteke. Ez. De repente, goxin, esnatzena, eta ikusto itxuaz, benetan zabizetik pasodan pertsona ezagun baten mensajik, nireko harriako bat argazki bat, nireko harriako horren lagun bataz beste argazki bat, pilo bat audixo, kontu da. Atzo, ni grabetan nauen hontan atzo, nireko harriako batek evento bat eukiban Iruñan. Eta evento hortan, nireko harriako honek topauan amen egondan famatu bat. Esan aldidazu izena, mesedez? Aritzubia. Hemen egonda, Eta- egonda horratzin. Egonda horratzin. Eta Aritzubia, de repente, bialtzosten nireko harriako horraz argazki bat, goxeko iruretan. Baina deke es amigo ahora. Topau izin, eta nireko harriako horrek esatzen, ei, zu malene lagunesa! Guazen maleni argazki bat bialtza. Tal, asiaten bialtzen, hor euen jente pilo bat argazkixek, ze, klaro, nireko harriako horren entorno bat nire ezagune dana bebai, jai hortan euen. Orduan, Vale. de repente, heldu batez, ez dakizen bat argazki eta audixo, eta goxin esnatzen, Aritzubia, da niolan, ikustot, pilo bat audixo, malen, no seke, Ai, ama, Da, eta holan zesaten esatuna. zizun. Ez, alde batetik nire lagunan audixo bat esaten, malen, bueno, itxain, ezkien hori pintxa gero igual. Eta gero, esazte, Malen, tene idea, tu, ni agonaz, hemen, de repente sartzen azta berlantan. Eta san, Carracasen arreban, boga, eta hemen dudanak eskatzita argazkiak Malenei bidaltzeko. Y yo soy un fiel servidor, Malenei argazkiak. eta bialduztez? Osa, Ai, ama, baina nor da dau? jendea. Nor dau? Hau, bale, hau, Nor da katxarin da, jendea? pero, hostia, Bueno. flipando. Bueno, sin más, ba hori. Flipando. Bueno, Osa, jatorra, goxin- Aritz, jatorra. Oso jatorra. Sin más, goxin esnatuna, de repente, movimentuaz, azeleraute, Igual WhatsAppen. parazetamola horregatik hartu duzu. Ez benetan, gizon gerriko minaz nahi eitzi. Zuk ondo izulo? Nik ondo iotlo atzo poteo lazkaon egin genuen, atzo arratsaldean. laskaon. Ze kuadriako bik gaur ralia izan dute, de hecho oraintxe ralian egongo dira. Ai, Zorte honena, zorte haiei. honena. Eta bueno, atzo egin behar zuten, ez dakit nola deitzen zaion horri, baina bueno, kotxea plazan utzi, ez dakit zer aurkezpenak, eta ez dakit nola deitzen zaion. Buah, Ez dakit, bueno, atzo, ostirala, hori dena prestatu behar zuten, da horra joan ginen poteoan. Harrapatu gintuen kriston zaparradak, nire kotxean bajatu ginela, eta lo egin dut, zoragarri, egia esan, oso ondo. baitzela suertik. Aste hontan egon naiz super nostalgika udarekin. Bai. Egon naiz, bueno, udaberrian gaude eskerrak, baina egon naiz nostalgika eta udako argazkiak eta bideoak ikusten egon naiz daukat gogo bat udarako. Errete. Eta gero bestalde hori solapatu zait deskubritu dudan musika talde batekin, ez da deskubrimentua ze kanta bat, bi ezagutzen dituen, ze Twilight sagako, hau da, Crepúsculo sagako soinu banda dira, abesti batzuk, eta taldea da Blue Foundation, osea, aste hontan hori izan da Bai, nire asteko soinu banda, Blue Foundation. Gaur detxo hona etorri naiz hori entzuten. Bale, nik esango zuet nire aste ontako soinu banda, eta, bueno, entzuten zau esen ontan, ja esti... Malakiaz! Ez, ja esti hain barrixek, baina nik deskubritu nin bai, bat entzun Aitor Majadan biginenean, temazu, oza, ni ja erreiot kanti. Hori zera, duela hilabete atera zena, kaleratu zutena. Hau emititzen gau esan ontan, bai duela hilabete, bai. Eta... Ez da, no hace falta esatea beti, hau emititzen. Bai, eski igual pentseo La zu, loca, la benetan loca. oin, Kar- igual... Nik hori kontrole Vale, kari, tot. ja baina ez dakit pitxin. Eta besti, esto no es amor, Jofena. Jofe, Natalia Lakunza. Lakuntzarekin. Entzun hori
Oso moie. polita da. Bai. Itzela, hori da. Entzun, Kariz, entzun. Hementxe promo eginda entzularen galdera entzuteragoa. Hoixe beroi, entzularen galdera aste hontan. Sara Alonso, maitia, cariño! Politxoi, guazen entzuta zein dan zure galderi. Kaixo! A ber, nire galdera da. Zenbatero aldatzen dozu etxeko izarak, toaiak eta sukaldeko trapua. Ai, Sarita. Kontratatu Sara bikoizketa egiteko. Ai, Ahots onena Sarita. dauka. Eske, hain da magi, Hain da magi. hain deuka botz politxe, hain deukez rizo politxek. Bitxu, Sarak balixoko leuke eitzeko rizuen anuntzixo bat. Garnierreko... Boi, fruktiz, de repente. Bai. Bueno, ez iguz markak esan. Bueno, ya esan ditugu hiru Ja, edo. bueno, bardin da. Bueno, Vale. Sara, gero erantzungo dugu bukaran, gonbidatuarekin batera, ze gonbidatua gaur malen da Potenti. Carmele Jaio. Carmele Jaio gaur izango da gure psikologi, terapeuti, ama, aiztan hausixe, Ma ikusiko dugu. a ber. ikusiko dugu, baina Carmele Jaioaz gaur gukin gogu hausnartu, galdetu, eta ikusiko zue. Irakurri dute bere azken liburua lana Arrizko bihotza denbora errekorrean, ez dut osorik irakurri. Nik azken aurrekoa. Baina, bueno, alba duzue, irakurri. Bueno, ikusiko duzue atalean zehar, seguro atentzioa dituko dizuela, eta... Bai, gaur informazioz beteta gatoz, Total. gauzak galdetzeko prest. Elikatuta. Elikatuta etorri gara, eta informatuta. Hori da. Hau esan da, aitzi, egiturarekin. Egiturarekin jarraituko dugu, bale? Bale, agur. Gazteiztik dator podcastera gonbidatu dugun lehen idazlea. Lehena, baina gure erreferentea eta bere azkenetako liburu batekin bihotza uzkurtu diguna. Aitaren etxea, amaren eskuak, maitasun kapitala, azkena, Arrizko bihotza. Sortzeaz eta idazketaz jakin nahi dugu bai, eta bera ezagutu baita ere. Zuekin, Carmele Jaio! Bigarren abizena zein da, amarena? Eiguren. Eiguren! Oso ondo, oso ondo. Ba, Carmele Jaio, eiguren, ongi etorri. Eskerrik asko. Lehenengo idazlea, Carmele? Ja. Ah, bai. Bai? Zazu ekarri Lau aurretik, urtetan no? lehenengo. Ah, bueno, Ez? bueno, bazen ordua, Egia da, baten ordua. Bai, egia da, igual egon dela baten bat, ez dakit, bertsolaria duena. izateaz gain, Ja. ez? Mhm. Ez dakit, kasua den, Baina idazle esango neuke ezetz. hori da. Hori da. Ezetz. Ze afizio ditu Carmelek idazle izateaz aparte, ze gustatzen zaio Carmeleri? Musika asko, Bai, bai, zuzenekoak. Zuzenekoetara joatea adibidez, bada nire gustoko... Ze talde? Bueno, denetarik egia esan. Gustatzen zait, bueno, roka, edo, bueno, Bai, bete gustatu izan zait. Baina popa ere, eta musika klasikoa be bai, eta jazza be bai. Osea, oso eklektiko naiz zentzu horretan bai. Vale. Wow. Baduzu zure leku segurua den artistarik edo espaziorik, zuk etxean lasai egoteko jartzen duzunik edo? Bueno, asko daude. Baina urtetan guk etxean, bueno, etxean ere musikari bat daukat. Vale. Entzuten dugu, bueno, aspaldiz dugu asko entzun, baina asko gustatzen zaigu Bill Frisell. Bill Frisell da Estatu Batuetako gitarra jole bat. Hemengo Gasteizko jasaldian ezagutu genuena eta asko gustatzen zaiguna eta askotan jarri izan dugu. Vale, oso ondo. Musiki erabiltzozu inspirazio modure, liburuk idazteko edo gaixi buruz hausnartzeko, Carmele? Idatzi bitartean behintzat ezin dut musika entzun. Ez, Ez, niretzat musika ez da hor fondoan Fondoan, dagoen. ja. Zerbait Vale. arreta jartzen dut eta orduan ezin naiz konzentratu. Baina inoiz idazten hasteko, bai, erabili izan dut musika, musika idazten nagoenaren arabera, pixkat ere, sartzeko, konzentratzeko, musikak ere pizten dizkizu emozio batzuk barruan, ez? Eta Bai. emozio horiek ere gero laguntzen dizute idazten, ez? Jakileike zenbat daukien zure liburuk zure izakeratik edo zure bizipenetatik? Daukatena da nire begirada, ez? Nik uste dut askotan idazle hori, ez? Niri bakarrik galdetzen digutela, hau gertatu zaizu zuri, galdera hori askotan dago, ez? Eta nik uste dut hori ez dela normalean ez zaigu gertatu. Osea, hor nahasketa bat dago, zure esperientzia batzuk, zure lagunen esperientzia batzuk, pelikula batean ikusi duzu, dena nahazten da, ez? Dena jaso duzun guztia nahazten da, baina bai dagoena zerbait oso zurea dena eta oso intimoa dena da zure begira da. Nola ikusten duzun mundua. Ja, bai, total. Hori oraindik intimoagoa da edo pudorosoagoa da hori erakustea
benetan gertatu zaizuna erakustea baino, nire ustez. Idazle izatea pentsatzen da, edo sortzen da naturalki. Hau da, Karmele Jaiok pentsatu du sekula idazle izan nahi dut eta hortara noa, edo naturalki hasi zinen zu idazten eta... Ni nahiko berandu hasi nintzen idazten, ni irakurlea nintzen. Eta hor jaiotzen da nik uste dut idazle bat, ez? Ez dut holan gaztetatik, badaude idazle batzuk, zortzi utoren dituenean, idazle izan nahi nuen, nik ez dut euki hori, baina beti gustatu izan zaizkit hitzak, ez? Eta, bueno, momentu batean, izan nuen nik ere, ni ere zeiatuko naiz, ez? Eta, bueno, horrela hasi nintzen. Idazle bati hitzak gustatzen zaizkio, eta zuri, esan duzun bezala ere bai, eta horren adibide da, Harrizko bihotzan, bihotza liburuan egin duzun, hain zuzen, bada, hiztegi bat, ez? Hitzez osatutako hiztegi bat, zeintzuetan, nola esaten zenion, taupaden hiztegia moduan definitu duzuna. Eta ze momentutan erabaki zenuen taupaden hiztegi hau sortzea? Bueno, hor biltzen dira denetarik dago, hau da liburu bat, oso modu askean idatzi dudana, hau da... Hau da, bai, badaude hor urtetan, badaukagu idazlearen kuadernoa, edo gure idazten goazena, gure hausnarketak, eta hortik asko dauka, urtetan idazten joan naizen gauza asko daude, baina gero berriak ere sortu ditudanak, eta, sentitu nuen behar bat, pixkat fikziotik alderatzeko, pixkat urruntzeko, eta pixkat zuzenean hitz egiteko irakurleari, ez? Ni hor badaude benetako, niri gertatu zaiz, hemen bai, daude niri benetan gertatu zaizkidan gauzak, haurtzaroko oroitzapen batzuk, ez dakit. Pertsonalagoa. Bai, pertsonalagoa da, bai. Irakurre batek esan zidan, atean nuenean esan zidan, liburu hau oso Karmele da. Eta esan, ez dakit ziurtze esan nahi... Hori ona da. Ona, espero dut. Ez, baina bai, esan nahi zidan nik uste dut, oso igual fikzioak pizkat besten zaitu, ez? Zaude hor, benetan kontatzen, zure emozioak kontatzen, baina beste modu batera, baina hemen, pizkat biluzia. Sentitzeza biluzik zure liburuk idaztu zen momentun? Biluztea da, nik uste dut idaztea biluztea dela, baina nik uste dut ere pizkat inkonsienteki egiten dugula, ez? Pentsatzen baduzu, ez zenuke idazteko. Idatziko, ez da? Gehiagi pentsatu eskero, ez? Azkenean, bada biluzte bat, eta bada ere modu bat, zuretzat ere, batzutan harritzen zara, zer agertzen den. Zuretzat ere deskubrimendua da, ez da bakarrik irakurlearentzat. Nik askotan idazten dut jakiteko zer dagoen hor, ez? Eta pixkat idazketak ematen dit bidea edo terreno bat, leku bat, nun azaldu, ordenatu buruan dagoena, ez? Kuriosidadez, eskuz idaztozu edo ordenadorin? Ez, eskuz bai hartzen ditut apunteak. Ez, nik askotan, ukitze ditut poltsikoetan hainbat nota, ez? Batean zerbait ikusten dut, kalean, edo deigarria egiten zaidana, batzutan ez dakiz zergatik, baina apuntatzen dut. Eta gero etxean, ordenagailuarekin egiten dut, bai, zuzenean. Badago, esan duzula Harrizko bihotza, igual oso pertsonala dela, badago Harrizko bihotza liburuan egin duzun aitortza bat, esaten duzuna, ostras, hemen asko busti naiz, edo hemendik, edo oso intimoa dena, edo gaur egun oraindik ere pentsatzen duzula, joder, hemen igual gehiagi biluztu naiz, hitz honekin edo. Pentsatzen ari naiz. Bai, normala. Zein egon daiteken. Agian, ez dut sentitu hori gehiegi ere, baina egia da, txikitako gauza kontatzean, hor bai batzutan sentitu naiz pizkat biluzik, zergatik nik uste dut urteekin goazela mozorrotzen, ez da, bezala, ez? Inusentekeria edo. Kapak edo, pizkat eskutatzen zure izateko modua, ez? Eta txikitan dago esentzia, nor zaren benetan, ez? Eta
batean, niri gustatu zait aurkitzea izan nintzen eskatu hori. Ez? Behintzantzeatzu zuri idaztik laguntzutzule zure zentzisa hori topetan, edo gaur egun badakizu ondo nor zaren? Ez. Ez dakit norra izen, eta igual agian horregatik ere idazten dugu, ez? Bada modu bat, ez bakarrik zeure burua, mundua bera hobeto ulertzeko, ez? Edo behintzat laguntzen dizu zehaztasun gehiagoz pentsatzen idazteak, nik uste dut. Eta gero behartzen zaitu baita ere atentzioa egitzen. Hau da, nik uste dut gaur egun gainera daukagun gaitzetako bat da atentzioarena. Sobreestimulazioa Eta asko kostatzen zaigu gauza bat egiten egon, Pilo bat. denoi gertatzen zaigu, ez? Orduan, idazteak bai laguntzen dizu ere inguruan dagoena begiratzen, adi egoten, eta, bueno, atentzio handiagoz bizitzeko, ez? Eta zuk adibidez, pertsonak esautu zen momentun, edo harremanak sortu zen momentun, erretza itxatzu bai zure zaborkarritxasun erakusti, edo errez zabaltzeza edo kostau itxatzu? Ez, ni beti izan naiz oso lotzatia, bai, oso, eta hor agertzen da ere txikitako hori, esentzia hori, agertzen da neskato bat lurrera begira, eta bueno. Orduan, nik uste dut, eta hasi nintzala idazten, bai lehen izan dudan bezala, ez? Irakurtza gustatzen zitzaidalako, baina baita ere behar nuelako aurkitu nundik edo nola adierazi hainbat gauza nituenak barruan, eta harremanetan kostatzen zitzaizkidanak azaltzen, ez? Nik uste dut hortik ere badagoela zerbait, ez? Badago Karmeleri bere egunerokotasunean edo harreman pertsonaletan bola egiten zaion zerbait? Gauza asko. Imaginatzen du, karo, gizakia zaren eran. Pixka bat, jende asko dagoenean, ez dakiz leku bat, jai bat, edo aurkezpen bat, edo ez naiz eroso egoten. Ez, harreman nolan bi hiru pertsonekin nagoenean, eroso nago, abestua sentitzen naiz, baina jende asko dagoenean pixka galduta ere sentitzen naiz askotan, ez? Bueno, eta hori beti danik? Bai, beti gertatu zait. Orduan benetan zabizeko sagardotegire esatoz? Bueno, egin daitezke, bueno, agian. Ja. Eske alako, jende asko dagoen eventuak, eta izan dauka horrek, tipo, jendearekin izegin, baina kaixo zen muz, agur, horri nolabait deitzen zaio, ez zaite orain aterako. Fobia, eta gize fobia, baina izango da. Nik beste hitz bat, oian ez dukezakizu. Baterixa soziala orokorrin bida hortako asko. A ber, egisa nik adibidez olako momentukin disfrutetotela, baina kontzienteki jutena olako egun eta baterixa asko karra dute, Osa, baterixa gitxaz ezin da... Bueno, gero ere egia da urteekin entrenamendu bat daukazula, eta, bueno, ez naiz egoten hor. Egon naiteke gustora ere, jai baten, eta noski, bai. Baina, berez, ez da nire leku naturala. Eta gero adibidez, jentiaz elkartze zarenin, imaginetana, jentik aldetuko zule zure lanbideei buruz, zure liburuei buruz, segube kalein, elkartze garenin, jente diferentiaz, askotan haitxetzeskue, benetan zabiz, hau, bezde, zuri zizatotzue? Idazle bat izatotzie? Bueno, irakurleak baldin badira, liburuari buruzko, edo azken liburua, edo aurrekoa, edo gustatu zitzaidan, edo hau holakoak izaten dira normalean, ez? Normalean gerturatzen direnean, askotan, eta agian hori da opari handiena, ez? Jaso dezakezuna, da esaten dizutenean, nire zerbait aurkitu dut zure liburuan. Osa, nire emozioak aurkitu ditut, niri gertatu zaizkidan gauzak, holako, ez dakit, ispilu bat edo aurkitu dutela liburuan, hori askotan esan diate, egia esan, eta, bueno, bada, opari politak. Bada. Izan dizute sekula, tipo, ai, ez nahi zurekin asko harremanduko, ia kontatuko duzun hau libururen batean. Bai, izan diate. Tipo guri haitzi. Bai. Hombre, egia da idazlea lapurra dela. Lapurra, nahi esan guk, azkenean lapurtzen dugu konturatu barik, oza, ez gara irtetzen kalera lapurtzea, Historioen bila. Baina egia da,
gure lehen gaia dagola Hombre. ingurua bizitzan ikusten duzuna. Claro, normalean liburuetan agertzen dena ez da gauza konkretu bat ikusi duzun zerbait eta kontatzen duzuna. Ez da gauza askoren asketa, baina bai esan diate askotan. Ez dizu kontatuko hau, edo hau, ez dena agertzen zure liburu Aia, batean. Claro. Baina kontau izezuz, zure, egonda historixon bat zuri kontauzune? Igual izenak aldatute, baina... Nazketa bat da, baina bai gertatu zait, norbait etortzea, eta esatea, nola kontatu duzu? Hau eta hau, eta nola zenekien zuk, hau eta hau eta hau. Eta ni harrituta, nik nekien ezer horretaz. Osa, jendeak bere egiten ditu, historioan edo fikzioan aurkitzen dituen estena batzuk edo kontatzen dituzunak, eta esaten, nik nekien, hori zuri gertatu zaizunik. Jende random, ez ezagunak. Ez ezagun, bueno, ez oso ezaguna, lertukoak, eta... Baina zu espreski ez zinen horretazari. Ez. Hor ikusten da, gure bizitzak ez direla indiferenteak. Bai, total. Eta gertatzen direla, zuri gertatzen zaizkizun gauzak, zuri ere gertatzen zaizkizula, niri ere gutxi gora bera, ez? Bai. Egoera, garai, ezberdinetan, eta bar. Baina... Eta honek, osea, azken liburu honek, asko representatzen du hori, ze oso pertsonala da, zurea da, baina oso identifikatua sentitzen zara hitz bakoitzarekin eta hor kontatzen duzunarekin, osea, da, berez, idazketa pertsonala, baina objektiboa ere aldi berean. Eta egixe da, harremanen mundu hain dala unibertsala, eske azte berbetan, eske bardin da ze kulturatako pertsona bat berbetan horri buruz, eta ziurrenik bizipen antzerakuk daukez. Nik hori ikusi dut adibidez itzulpenekin. Nire liburuak itzuli dira beste hizkuntza batzuetara, eta bapatean idazten dizu, ez dakit, Brasileko irakurle batek, eta esaten dizuna zure liburuaz, da oso antzekoa, Bilboko, Barakaldoko edo Ordiziako batek esan dezake narekin konparatuta, ez? Oso urrun daude, beste testu ingurutu, beste gizarte batean, baina azkenean konturatzen zara, kontatzen ari zaren hori oso unibertsala dela, eta guztioi antzeko gauzak gertatzen zaizkigula, ez? Adibidez, idazleek egiten dituzuen, liburu aurkezpenetan eta zenolako jendea dator zuen zutera? Bueno, emakumeak asko, baina ez hori gertatzen da, nik uste dut edozein kultur ekintzetan. Asko aktiboagoak dira emakumeak, olako ekitaldietara joaten eta. Eta, denetarik egoten da, baina gehien bat emakumeak dira, eta, adin bat, esango nuke 30 gorakoak, hortik gora, baina denetarik egoten dira gazteak ere, baina... Eta irakurleak ere gazteak ere. Bebai. Esango neuke gainera, badala bebai, pixkat, liburu honen tarjeta emakume eta... adin batetik gora nibe identifikaute sentiu nitzela, baina gizoneskuk adibidez, esan izetzu bai, eurek identifikaute sentiu dira? Gehien bat esan ziaten Aitaren Etxea liburuarekin. Aitaren Etxean saiatu nintzen sartzen gizon baten buruan, hitz egiten nuen pixkat maskulinidadearen eraikuntzari buruz, pixka bat nola eraikitzen da gizon bat, eredu duen, eta bar. Eta hor nabaritu nuen aldaketa handia gizon askok idatzi ziaten, askok, esan ez, nolabait ere ikusi dutela, euren burua horrez, eta Eta zu, baton batek partekatzen da benin zuaz bere esperientzixi, ze sentitzeza, bere psikologi, edo idazle mogun erantzuatzezu? Hori gertatu zait, batez ere maitasun kapitalarekin, maitasun kapitalak kontatzen du, emakumei erakutsi diguten maitatzeko modu hori, horrek zeman min dakarren, ez? Eta hori izan da, izugarria. Idatzi date hainbat eta hainbat emakumeek kontatzen euren esperientzia. Ez hainbeste liburuaz, esan ez, liburu honek piztu ditau, edo hori esaten zidaten, zen niri ere gertatu zaitau, nik ere, oraindik ez nahi sendatu honek, esperientzia batzuk oso sakonak, oso mingarriak, ez? Eta egia da, kasu hor da, ez dakizunaz nola erantzun. Nik ere ez dakit, nik esan dezakidana da, postena izela,
liburu horrek, ze askok esaten ziaten, liburu honek lagundu dit, pixkat gainditzen, ikusten ez dela nire arazoa bakarrik, badela arazo, bueno, azken, gizartearen arazo badela, ez, gertatzen zaizuna. Beraz, bueno, eskertzen hori, ez? Baina, bueno, zaila da. Kurioso egin zitzaidan nola liburuan, eta ja Arrosalira hori da. pasatzeko, nola idazten zenuen, ez dakit arrazional hitzean, creo, jarri zenuela, idazleak ezingo du inoiz kontatu liburuak kontatzen duena, inon erantzunik badago, obran bertan dago, eta ez haren azalpenetan, osea, literal, osea, eski, claro, eski nundik hasi zu kontatzen, ez? Bai. Hortxe, hementxe daukazu? Batzutan esatezu, liburu bat idatzi behar izan dut, barruan nuena kontatzeko, nola nahi duzu hori kontatzea. Claro, eske egia da. Azkenean kontatzea da, bueno, azkenean da aukeratzen duzu zerbait liburutik kontatzeko, ez? Edo egiten duzu, bueno, zure titularra ez da zan. Baina, claro, hitz egiten duena eta hitz egin behar duena da liburua. Liburua bera. Claro, ostras, kuriosoa da. Vale. Itxiko elkarrizketako lehenengo parti, Carmeleta jongo ga, gure kolaboratzaile Arrosalina. Arrosali, gastroenteritisa baino okerragoa den robota. Bueltau bat daukegoen gure kolaboratzaile Arrosali. Carmeleta, robot bat, baina astero bialtzozku bere kolaborazioa audixo bat, eta audixo hortan proposatzen dau dinamika bat. Hori da. Guazen ikusten. Entzun egingo dugu, aber nola agurtzen zaituen. Kaixo, Karmelitita zelaik zamatxi. Niro ondo, eta batez ere pozik zu hemen zaudelako. Lehenengo idazlea zara Karmelita, eta hori ohorea da guretzako. Ongi torrira Arrosaliren erreinu kristalinora, hartu eta edan guztio kurronetatik, hau nire erreinuko ura da. Nik jolas bat proposatuko dizuet, diskarrandon bateko portada, liburu bat eta kartel bat aurkeztuko dizkizut, eta zuk horien gaineko sinposiar edo interpretazioa egin beharko duzu. Zer kontatu nahi dute diska honetan? Liburu honetan? Aupa, gaupa, Carmelo, Carmelita bonitita eresla meigor zita muak maite zaitugu bihotzean betiko aupa kakaliturriak eta elordi joos. Egurre. Vale. Ez dago burutik sano? Ez tronadi duke Arrosalik. Eta da oso ETV kantxa sali beti altuna eta elordi. Bueno, ondo ulertu badugu. Guk emango dizkizugu azteko liburu bat, banan, liburu bat, gero diska bat, eta gero kartel bat. Ta zuk behar bada liburu hori irakurri duzu, dena delakoa, baina asmatu behar duzu horren gaineko historia. Tipo, nik uste dut liburu hontan... Vale. Imaginatu. Edo nik uste dut liburu hau idatzi duenak, ez dakit, egun baten okurri dakola hau idaztiz, ez dakit ze pasabakola, oza, aldozo asmau edozein historixa, diska, kartel edo liburu baten inguru. Diska da, Brigade Lokoren bide baten esan aia. Zer raizuen? Zer da horren atzin, Carmele? Ematen du auto baten, salmenta gehiago... Pizkatxo bat, baina bueno. Esto gehiago esango, bazpada. Auto baten salmenta. Carmele, kontratatu zaituela Brigade Lokok diska honen aurkezpena egiteko. Kontatu diska honen historia. Boskote hau beti izan da, bueno, beti izan dira lagunak, ez, herrikoak, txikitakoak. Eta txikitan ere, euren ametsa talde bat egitea zan. Eta baten abeslariaren garajean egiten zituzten ensaioak, eta, klaro, bertan kotxea zegoen, bere gurasoen kotxea. Eta hau pixkat irudikatu nahi izan dute egin duten portada honetan. Bidea, taldearena. Nik erostot, Carmelen aurkezpena ondo bintxantzat. Oso ondo. Brigadekuei, ez dakiz bintxatuko akuen, baina edo zein kasutan. Bardin duzku. Ze gatz. Tranqui. Bueno, liburua, Maitasun kapitala. Hau ez hau txosu soberan, baina, kasu hontan, imaginau ez tozule ez hau zen, eta horren atzin dauen historixo bat, imaginau bizule. Edo zeinek idatzi da ben, zegaitxik idatzi da ben. Hau oso komplikatu da. Baina ez da izan bihar benetakoa, klaro. Ez, albada ez. Asmatu, zure historioaren beste historio bat. Beste historio bat, Maitasun kapitala. Vale. Bueno, liburu honetan kapitala da hemen gakoa, ez da? Kapitala, baina dirua.
Ah, bale. Bilbo, Donosti, Gasteiz, Iruña. Dirua. Bale. Beraz, hemen maitasun historio baten azpian, diruagatik egindako, iruzur bat dago. Gizonak emakumea engainatzen du, hau da, nolabait maiteminduta dagoela esan, ez? Eta, harreman bat hasten dute. Eta gero, azken finean ikusten da, emakume horrek duen dirua lapurtzeko besterik ez dela guztia. Hau ikusten badu norbait, holan, fuera de contexto, igual sinisten, no? Tranquil, gezurtatuko dugu. Tranquil. Zelako... Kaka. A ber, berez, maitxasun historixo poli bat eta pilo bat bider pasauteku seguru. Bai. Pertsona bat, hori ikusten plan de, ¿qué coño? Estos honetan baina, bueno. Igual batek de repente zalantzan ipiriko dago, irakurritxeku. Vale, azken hau da honena, Carmele. Gatxena be bai? Ez, azken hau da niri geixen interesetatena. Implikaute gau. Gatxena izango da, orduan. Bai, ez da gatxena, erretzena, baina implikaute gatxena, nik uste Bai. hau zela. Eta zoragarri egin duzu. Oso ondo izuz. Vale. Hauxe da, azkena, eta da kartel bat. Wow. Bueno, esan manon, guk diseinatu duguna ez. Ez. Chat GPT-ek Bai. diseinatu du. Hala ere, jarriko dugu balorean ilustratzaien Bai, lana, ez mesedez. erabili chat GPT mierda hauek egiteko. Ez erabili, bakarrik ez geunkela denporaik ez diroik. Eta Barkatu. ilustratzaileak ez gara. Eta ez gara, hori da. Vale. Vale. Orduan kartela da, hauxe. Ikusi zazuz. Ai, claro. Auditu behar dut, Bai, noski, bai. Bezeta sagardotegiko kartela. Benetan zabizeko zagardotegiarentzako espreski prestatutako kartela. Bueno, Brigade Lokorekin agian harrera egin daiteke, ez? Egitarauaren hasiera. Kontzertu bat. Heldu eta pixkat musika horrekin hasi. Gero, ez dakit, eske... Eske oso zaila. Ez dakit, ez ditut ezagutzen. Vale, osea, Hernán nire heldu eta Brigade Loko Hori bai. ekitaldixe izarreri moteko kontzertu bat. Akustikoa. Kontzertu edo kanta bat. Kantatxo bat. Kanta bat. Zuzenean, Gero akustiko erdian beste kantatxo bat sartzeko eta bukaeran izango Vale. da. Ze kanta, Carmele? Eurena. Disko barriko kantak. Disko berriko 3. Vale, perfecto. Zoragarri. Vale, perfecto. Eta gero ja bestea ez dakit. Vale, bueno. Ez dakit. Bueno, lasai. Salseu egongo da. Salseu. Carmele. Noski baietz. Noski Zuek baietz. bazaudete, saltzea. Ja, hombre, claro, baiet. Ai, ama. En fin. Vale, Listo, arrozali Arrozali amaitzugu. Oso ondo, Oso Carmele. ondo. Zer diogu? Zer diozu? Elkarrezketian, bigarren partiaz jongoa. Venga. Ondo. Carmele, gai unibertsalak topauguz, atzenengo liburutan, bat maitasuna eta harremanak. Nik esan bitzut, ni oso identifikaute sentiu nitzela pilo bat gauzaz, eta asnitzela pentsetan, maitxasune bera arazu da gizartin, zure ustez? Edo harremanak eitzeko daukegun modu hau? Maitasuna bera ez da arazo, kontrakoa. Arazoa da nola erakutsi diguten maitatzen. Eta erakutsi digute maitatzen oso modu ezberdinean makumei eta gizonei. Eta horrek sortzen Guztiz. du sekulako gatazka. Ez? Guk ikasi dugu maitasuna gure bizitzaren zentroa, balitz bezala, emakumei horrela erakutsi zaigu, bai izateko maitale eta izateko zaintzaile, bai, eta dena maitasunaren izenean, ezta? Eta erakutsi zaigu, txikitatik esan zaigu, mehatxu bezala, ez? Ez egin hau, ez egin bestea, bestela ez zaitu inor maiteko, ez? Da, hori da, guk jaso dugun mehatxu, bakarrik geratuko zara, emakume bat bikote gabe, ez da, ezer, erdi, guzti hori jaso dugu, eta orduan, maitasun behar hori, eta eman eta jaso behar hori, dago, presente, gure bizitzetan, gero bakoitzaren bizitza ezberdina da, baina sozialki jaso dugun agindua edo lesioa hori da. Eta gizonek aldiz jaso dute maitasuna dela euren bizitzako beste gauza batzuen artean dagoen zerbait, batzuk gehiago emango diote garrantzia edo gutxiago, eta nire ustez erakutsi zaie baita ere
pizkat maitasunetik defendatzen. Kontuz, ez zaitez hor engantxatu gehiegi, ze hor zure ahuldadeak agertuko dira. Nolabait arrizko. Bai, ez? Gizonei erakustea emozioak eta ere hori galerazi zaie, bere jaso duten lesio, jaso dituzten lesio horietan, ez? Orduan, ikusten dute ere maitasuna, leku bat, euren zaurgarritasuna agerian geratu daiteken espazio bat bezala, ez? Orduan, guzti hori nahazten duzu, eta gertatzen dena, ez? Nahetan, harremanetan, gatazka asko sortzen dira. Botere harremanak daudelako, harremanetan, eta bar. Galdera bat daukat, eta igual lapur bat nazgarria da, baina honen inguruko irakurketa, hausnarketa, eta egiten duzunean, liburu batean, zeinarekin guztiok sentitzen gara identifikatuta, nolabait, zuk bai errepresentatzen duzu baita ere gure egia, eta gure bizipena. Hori da. Eta adibidez, ematen du, ez dut esan nahi zuk harremanen soluzioa daukazunik, gizakia zara, esan nahi dut, baina, karo, ze pasatzen da, hau dena liburu batean islatzen duzunean, eta gero zure bizitzarekin jarraitu behar duzunean. Hau da, akats hauetan erortzen jarraitzen duzu, harremantzeko modu txarretan erortzen zara oraindik, hau da, zuk hausnarketa hau eginda daukazu, ja. Ikasketa eginda nolabait, identifikatu duzu dena, baina oraindik ere. Noski. Eta horregatik, liburu honetako protagonista ere horregatik da emakume bat teoria oso ondo dakiena, eta bar, ez nire kasuagatik, nik uste erakutsi nahi nuen ze indar duen inertzia horrek, ze indar duen, eta erakutsi nahi nuen naiz eta lesioa ondo jakin, naiz eta teoria ondo jakin, eta gertatzen zaizuna zer den ondo jakin, hala ere, olatu hain da indartzua, eta mendetan egon da hor bultzaka, hala ere, zu egon zaitezke hor itxaso horretan sartuta. Hori esan nahi, eta noski, nik adierazten ditut gauzak, ikuste ditudanak, nik ere sentitu ditudanak, eta bar, eta hori esatea, agertzea zer gertatzen den eta zergatik gertatzen den horrek ez dizu salbatzen. Zaitu salbatzen. Eta zenbat pertsona ezautzo guzen seguruenik danok gure ingurun, ikusto guzenak super behitxu zelako emakume listi da nau, zelako gogorra, zelako indartzu, eta behin eta berriz jausten dela potzu bardingin. Osea, danok ezautzo guz olako kontuk, eta gainera askotan izaten da maitxasun kontutan, ze beste gauza batzutako badauke guztresnak. Nik uste dut harremanetako. Eman ditugula emakumeok, eta azken hamarkadan batez ere ez, pauso izugarriak, hainbeste ere mutan, ez? Parte hartze sozialean, akademian, aktivismoan, leku askotan. Baina badago hor, pendiente dagoen zerbait, eta nik uste dute da maitasunaren zulo horretan jaustearena, eta denok ikusi dugu, esaten duzuna, emakume, esaten duzuna, nola, posible, neska hau, edo emakume hau, dana, igual, eredu bat, eta ikuste duzuna, zulo horretan sartuta, ez? Nik uste dut dagoela pendiente horretaz gehiago hitz egitea, eta gehiago konpartitzea, eta liburuaren arira niri neska askok, eta neska esaten dut, neska gazte askok esan didate hori, nola, eragin duela ere euren artean, eztabaida hori, liburuan ere esaten da, ez dela kontatzen asko, ze dago hor eskutuan asko, lotza ematen duela. Lotza ematen duela, nola esango du nik. Guztio pasatzen zaigu. Olako, ez dakit, zure miseria emozionalak hor mai gainean. Ez que lotzimoten dago esati pertsona batek igual hau edo besti itzule edo pila usarela eta atzenin, igual kriston txantaji itzule edo lotzimoten dago esati. Claro. Ez, zure dignidade hori edo lurreti bota dozula, ez, adibidez. Eta hori esatea, zaila da. Orduan oso ondo dago, ze aipatu duzu ez dela salvazioa, eta ados nago, baina bada zerbaitekin identifikatzeko istorio bat, nolabait hitz egiten hasteko istorio bat, ez? Guztiok gure bizipenak mai gainean ere jartzeko ere bai. Eta bada abia puntu bat, gure harremantzeko modua edo gauzak jasateko modua
modua hitz egiteko modu bat da. Bueno, Bai, oso ondo, liburuan zentzu adibidez hortan. azpimarratzen da ere hori, ez? Emakumeen arteko elkarrizketa hori, ez? Pendiente hori, edo, bueno, kasu askotan pendiente hori, ze importantea den. Ez, nik mai gainean jartzeat zuk zureak eta esatea, hau Ez ez daude da hain urrun. gure bakoitzaren arazoa bakarrik, hau Hombre. guztion arazoa da, ez? Eta gero be bai, askotan entzutot, eske zenbat aldatu izen harremanak, eske lehen maitasunei beste erabateku zan, eske lehen harremanak beste erabateku zin, oin maitasun likidoa, harremanak oso motzak di, jentik kriston bilurre deuke maite mintzeko, jentik kriston bilurre dutze kompromisuai, aldatu inda maite mintzeko eta harremantzeko eri. Nik uste dut, bizi garela gero eta, bueno, individualismoak gero eta leku gehiago hartu duela gure bizitzetan, eta esan dozun hori kompromiso bat hartzeko, eta ere, nik uste dut beldur handiagoa dagoela, eta lehen kapitala, esan dut, kapital, baina horrekin ere zerikusia dauka, nik uste dut, ez? Ze mundu kapitalista batean, eta dena erosi eta saldu egiten den mundu batean, harremanak ere ez dira pixkat, ez dute hartu pixkat joera hori guztiz, ez? Osa, pixkat guk maitasuna konpartitzen dugu edo kontsumitzen ari gara maitasuna baita ere pixkatxo bat, ez? Osa, nik uste dut zein mundutan bizi zaren eta zein momentutan ere horrek eragina daukala maitasunean, eta bizi gara merkatuaren menpean, gizartean, eta merkatuaren legeek eragina dute baita ere gure harremanetan. Guztiz ados. Eske, kompromiso faltian abe, baina zer da gauzi? Osa, orduan, imaginau, zer da gauzi? Ikesigun mekanismu dala, bale, hau etxate guztean orduan listo ban oie? Hori da mekanismu? Edo... Ez da, gure kontsumo beharrak egokitu direla, gaur egungo sistema kapitalistara dela, azkar kontsumitu, bota, beste bat, bota, eta harremanen kasuan, berdin pasatzen da, kontsumitu, aspertu, venga, beste batera. Baina bebai ikustot bilur bat, dauela, eta dala bilurre, ez dakidan azkenin bilur danen amaieran dauela minartzi, edo sufritzi, edo zer, baina mundu oso dauela bilurraz. Osa, mundu oso da kriston botxilakin da bilurraz, harreman baten sartzeko. Bai, azkenean, harreman batean sartzea da, zure zaurgarritasun hori erakustea. Osa, da apustu bat, gainera ez dago ezer seguru hor, ez? Eta da, irekitzea, eta esan, agian sufrituko dut. Ja. Baina horrela da bizitza. Harremanetan, baita lagunekin. Edo baita, orduan bizitzea, anestesia utea. Horrela, nik uste dut gero eta gehiago gertatzen den zerbait da, baina da beldurra. Beldurragatik. Ja. Eta ez da ez dugu pentsatzen, harreman batean sartu orduko edo, pentsatu baino, ze beldurra, ze gozatzeko gogoa. Ez? Osa, ze bat dugu horrela pentsatzen. Seguramente, segurenik, igual aurretik eukitzeko esperientzixetatik, edo ez dakit, oza, dinot, adibidez, pertsona batek eukizen boitxu esperientzisa txarrak bere harremanetan, suposatzu, ja igual egongo dala. Ja, bueno, karo, oza, ulertzen da, hori. Ez que ez dakit, oza, hain bentsantzate gaur egun gatxa, harreman sano bat eraikitzi, ez bakarrik, bueno, lagunekin gitxia, kosto izaten niri pertsonalki, baina harreman romantikoi buruz nabil. Hainbeste kostean dela bentsantzat, Eta ez dakidan mundu osoan biurre juntean dizelako, edo hori zaurgarritxasun erakusteko, derrepente moda badalako danok arrisko bihotza ukitxi. Bueno, gero ere monogamia zari gara, osea, ere kontuan hartu genitzake, bestein bat harreman eredu, polimaitasuna dena delakoa. Ez baina oro, arretxatzu bentsantzen batzutan dauela kompetentzixi, aber norri zen gogorra, edo nokeuki arrisko bihotza, Zako bada askotan, Dago nik uste dut batzutan nalako lehia bat balitz bezala harremana. Harremana nor den esaten duena maite zaitut eta besteak esaten du nik ere bai. Beti dago bat maite zaitut esaten duena eta besteak esaten du bai, nik baita ere ez. Alrebez esaten ez dena ez. Baina hor badago ere lehia moduko bat eta horrek nik uste zerikusia duela
bizi, lehen esan dudana, zeintzu dira gizarte honen gaur egun balore nagusiak jasotzen ari garena leku guztietatik hoiek, ez? Lehiarena, lehiakortasunarena, individualtasunarena, bakoitza ni, Ja. ez? Eta horrek besteari ematea, maitasuna zer da azkenean? Bueno, ez dakit, Ari naiz, jakingo banu bezala, baina ez dakit. Baina badakit badela bestearentzako gauza onak nahi izatea. Hau da, ez da bakarrik zure, nahi zaitut, zeguk esaten dugu maitasuna, baina maitasun hitzan horren azpian gauza asko kabitzen dira. Validazio batzutan. Bai, baina hori da, batzutan bilatzen duzu harreman batean, zu sentitzea, natzan, ispilu bat, alako zu ederrago sentitzeko, ez? Adibidez. Eta ez bestea maitatzea. Besteta bilatzen duzu agian, sexu harreman bat, eta deitzen diozu maitasuna baita ere, baina bakarrik nahi duzu bestea. Edo, ez dakit, bilatzen duzu bakarrik ez egotea. Por ejemplo, ez? Bakardadeari diozun beldurrak eramaten zaitu harreman batean sartzea, adibidez. Eta denari deitzen diogun maitasuna. Orduan, karo, ez jakitea zer den maitasuna, zaila da horregatik, ez? Baina badauka zerikusia nik uste dut maitasuna besteari zerbait ona ematea, bestearen zoriontasuna ere nahi izatea. Zuk adibidez esango, zeunke bikotezentrismo duela gizartin? Bai, nik uste dut, da antolaketa sozialaren, gizartea dago antolatuta bikotetan bizitzeko. Dena estruktura, egitura guztia dago, pentsatuta horrela. Eta gainera, galerazten da pixkat komunidade, taldea. Gizarteak zentzu horretan eginda dagoen edo antolatuta dagoen bezala, dio, beldurra taldeari. Gehiago, bikotetan gaude pixkat desaktibatuago gizarte bezala. Bakoitza bere interesekin eta bar. Taldea garenean zailagoa da. Zenbait indar gehiago hartzen du gizarteak, ez? Orduan, bada modu bat ere desaktibatzeko gizartearen indar hori, eta zatea, zure buruan edo zure keskak izango dira, zure hipoteka ordaintzea, zure semeak ez dakiz zer, horiek izango dira zure keska nagusiak, mundua aurrera doan bitartean doan bezala, ez? Beste gauzak ez dira zureak. Aldiz, antolaketa beste bat balitz, agian erresistentzia handiagoa egongo litzateke, ez? Nik, Karmele, galdetu nahi nizun, eta arrizko bihotzari erreferentzia eginda, eta arrizko bihotza duen pertsona sentitzen nahi zeneran, ez, baina, askotan bai, zer esango zen idake? Arrizko bihotza daukaz, ez doi maten. Ez, sentikorra naiz, eta baina behar bada kanpora begira edo, bada niri naturalki edo igual traumak ez dakit zergatik, sortu zaidan babes bat edo muga bat edo, askotan ez diot nire, honek ematen du psikologoa derrepente. Ez diot nire buruari sentitzen uzten gerta daitenekenaren gatik, edo orduan ere liburu honekin, gustatu zait, identifikatua sentitu naiz zentzu askotan. Zer esango zen idake? Jakin beharko nuke zer den zure kasuan arrizko bihotza izatea, nahi esan gauza bat da, arrizko bihotz bat izatea, eta bosta sola segertatzen zain munduari, hori gauza bat da. Baina nik uste dut jende gehienak, edo arrizko bihotza duela ematen duen, edo behintzat joera hori duen jendea azkenean dela jende, mota bat, ez dakit mota bat, edo esan duzu, euren burua babestu nahi duela, oskola bat, oskola bat da babesteko, eta guk autodefentsa moduan sortu dezakegun oskola bat da. Ez dut sentitu nahi gehiegi, min eman aldidatelako, edo eman zidatelako noizbait, eta ez dut nahi berriz hortik pasatu, ez? Nik uste dut denok dugula barruan, emozioak eta guzti hori hor dago, batzutan desaktibatuta bezala, eta beste batzutan oso bizi. Baina ez dut sinesten benetan existitzen denik arrisko bihotza, benetako arrisko bihotza duen jenderik. Ni pentseo eta itzi, zuri, inoz ezatzut, baina zuri pastatzule,
benetan igual sentitzozun gauza bat 8, transmitzozule o erakustozule 3, espada superespazio seguro o besti kasako erakustotzule. Bai, hori uneko un, bai. Euneko, da niri osta pasetate, niri arrisko bihotza baino, ni izango nitzake txokolatezko bihotza. Baina literal. Baina gero eta arrisko haue, bai, Bai, hori egia da. Gero eta arrisko haue. Ze esango zeunke nire kasun, komeniatela? Bai. Gure psikologi. Aklarauko gu, Carmele ez dela psikologi, baina hausnartu zule pilo bat honi buruz, eta gu baino nausitxau bezabela, esperientzixi beba daukezu. Bai. Orduan, bueno, Bai, nik ezberdin duko nuke, esatea, arrisko bihotza duzun ala ez, batetik, edo barruan duzuna komunikatzeko kapazaren ala ez. Osea, batzutan badoa jendea bihotz bigun, ulertzeko. Bihotz bigun bat duen jendea, arriskoa ematen duena, ez daukalako tresnarik edo kapazitaterik komunikatzeko hor daukana. Osea, ezberdina da, ez da berdin, nik uste batzuk ezin dute adierazi, ez? Eta txokolatezko... edo marrubizko edo nahi guztoko. Ni naiz oso fan txokolatezko bihotzen, txokolatezko nahi dut esan. Bai. Asko sentitzen duen jendearen... Oso fan, bueno, fan, esan naiteke baita... Baina, esan nahi dut, fan, iruditzen zait, behin bizi garela, eta bizitza honetatik pasatzea sentitu gabe, benetan badela, ez dakit, gauza triste bat, ez? Horrek ze dakar, asko, posik zaudenean, edo, bueno, gauza ona gertatzen zaizizunean, asko sentitzea, eta txarrak datozenean ere asko sufritzea. Baina hor dago galdera, ez? Hor dago Julian Barnesen novela bat, azten dela horrela, ez? Historio bakarra dauka izenburua, eta lehen esaldia da, zer nahiago duzu? Gehiago maitatu eta gehiago sufritu, edo gutxiago maitatu eta gutxiago sufritu, ez? Aukeratu. Ez? Bueno, nik uste dut bizitzatik pasatzea eta ez sentitzea, eta, bueno, erdi bizitza modu ez osoan bizitzea dela, ez? Ja, nik esango nuke, ez da ez dudala sentitzen, baina igual arrizko bihotza baino pentsatzen egon naiz eta izotzezko bihotza. Osea, tipo... Ja, urtzen da batzutan. Bai. Hemen matefora kalde guztiatik, baina... Ez que adibidez... Emozio edo pozarekin loturiko emozioak ez ditut hainbeste sentitzen, osea, oso neutra naiz. Ez dut tristezia hainbeste sentitzen, eta postasuna ere, osea, mantentzen naiz pila bat. Eta egia da, izotzezko bihotz horrek sentitzen dudala, askotan kaltegarria den moduan, ez dut nahiko nuken emozionalki bizitza. Bai. Ona ere badela, hainbat situazio eramateko garaian. Ez naiz hain urduri jartzen, egoera askotan psikopata sentitzen naiz, porque diot, badakit hau fuertea dela esatea, baina, bai, ez dut urduritasuna suposatzen duten egoera askotan ez naiz urduri jartzen, edo uste dut, eta privilegio guztietan, esan nahi dut, arazo larrien aurrean ere mantentzen naizela fuerte, edo hori izango da, motxilengatik, deitu nahi duzun bezala. Baina, badakit nik ere nire sentsibilidade handia daukadala eta oso sensibla naizela, baina gero kanpora begira ez dut, dena jaten dut nik. Orduan, bueno. Argi dago ere, pentsatu behar dugu ere, ez dugula denok izan behar bardinak. Ematen du, jendea bakoitza, dan bezalakoa, eta ez dago bat, ez dakite, hobea, ez dakizegatik. Ez que gainera pastakule, beti nahi gule ez daukegun hori. Bai. Zer nik batzutan, igual nahi izango neuke isotzezko bisotza euki, baina... Baina zuk ganako daukazun pertzepzioa da, zarela super txokolatezko bihotza, baina ez zara inozentea. Ez. A ber, ez. Baina zan nahi dut, orekatua da, baina zure kasuan ikuste orekatua dela. Ja, bai, a ber, bai. Baina ez dakit, batzutan bai sentitzotela neupe premini, edo batzutan lotzi emoten dabela zaurgarritasun hori irakusti, eta urtien poderitxo ez gerua eta geixan nire kasune. Pues pasatzen bat zaitu hori gari. La moldi hau. Ja, bueno, ez dakit. Ze ikusten da, nitzako modan da benetan arrisko bisotza ukitxi. Etxatzua bintxantzen modan dauela. Nitzako, bai. Ez dakit. Ez da nire inguruaren adibide hori.
nitzako hobeto da, Ja. osea, hobeto ikusitxe da, erakusti, ez tozula. Ez da zula, bai, igual bai. Ba, niretzako Nik uste gaur dut egun igual bai, ezagutzen ez, dit. Bai. Gizartin oro barrena Gizar- esaten bai, nik, bai, bai. Ni geixa baloretot Tendentzia, erakusti. Tendentzia. Bai. Nik esango neuke baietz. Esan leke baietz. Bai, intensidadik oso kriminalizaute daz. Ba, niri gustatzen zait. Niri be bai. Ezagutzen duan jendea, Niri be izatea bai. intensoa, Bai. hitz egitea. Bai, nire bai. Bueno, Nik oreka, hortik osan, Oreka. gizartean oreka behar da, ordagatik behar da denetarik. Ja. Bentsat denak izango bagina modu batekoak, Imaginatu. desesperantea izango. Desesperante Gu behar izango dugu, litzake. zuek egiten duzun bezala programa honetan oreka, oza, ezberdinak zarete, eta egiten duzu oreka bat, ba, bizitzan berdin, eta bikotetan berdin, eta, bueno. Total. Gure konsejera gogokoena, Carmele Jaio. Ja, me encanta. Osea, pagatu behar dio guz terapia sesioa. No, Carmeleren diarioa. No me jodas. Azkar, zabiltza zerbaitetan lanean, Carmele? Bai, proiektuak promo? Bai, bueno, ari naiz, egia esan, denbora faltakin, ze baten kargu bat, ez dakiz zer, Vale. bestea, ez dakiz, baina, bueno, bai, ari Vale. naiz zerbait idazten, ez dut novela izango dela. Beraz, bueno, ba, horrekin, bai. Datak esaleik ez? Ez dakit, Ez, vale. ezin ditut esan, ze nik ere ez dakit, ze Vale. niretzat idaztea da deskubrimendu bat, oza, nik ere ez dakit Ja. zer idatziko dudan, orduan ez dakit zenba denbora beharko dudan. Zoragarri. Ba, elkarrizketa tarte itxiko gu eta entzularen galderarekin bueltako. Hori da. Entzulearen galdera. Eta aste honetako entzularen galdera bialduzku gure lagun eta lankide Sarita. Sara Alonsok. Guazen entzutera bere galdera. Kaixo. A ber, nire galdera da. Zenbatero aldatzen dozu etxeko izarak, toaiak eta sukaldeko trapua. Izara Kastero. Bai. Esan egia, Carmele. Bai, Esan eta egia. besteak ez dakit. Sobre la marcha. Sobre la marcha. Sobre la marcha. Vale, nik astero izerak be bai, Nik bi astero. Vale. Izarak. Bai. Vale. Egia da, bueno, eske hemen sekula ipatu dugu eta berriro esan behar nuen, baina trafiko sexualaren arabera, Vale. nire kasuan, Vale. Gehiago edo gutxiago. gehiago edo gutxiago. Gehiago edo gutxiago. Nik Aitortuko astero. dugu. Baina 5 urte daramatzat larrua jo gabe, así que imaginatu. Atera kontuak, claro. Vale. Gezurra da badazpada. Vale. Vale. Eta toaiak, karo, hemen dago debate. Toaiak, segun humedadi. Baina, claro, zuk pentsa, toaia jartzen duzu, dutxatik garbi atera. Ja, Eta, baina- orduan, baina- ze momentutan zikinduko litzateke toaia hori? Bai, baina batzutan ja bustitxu itxen da, humedadi akumulau itxeako, ez etasuna. Eta orduan... Jarri ondo, eskegi ondo. Ja, baina nik esango neuke toai be astebete asko jota, Bai, Astebete. Asko, bai. Astebete asko jota. Hori Eskuzabala izan da. hori asko jota, bai, nik uste dut. Asko jota, bai. Igual, bai. Eta arpeiko toai gitxia, Bai. Arpeiko toai asnimaniatikina, Bai, Eskukoa eta igual gehiago. Arpeiko gonbida garbisa. Bai, Eta hori bai. sukaldeko Bai, trapua, bai, be bai. mesedez, aldatu. Be bai, bai. Aldatu. Bai, bai. Mikrofibrakoen alde ez nago batere Ez, alde. neu bez. Ez nago batere alde. Hobeto zelazkoa bada, ez. Zango dugu. Bueno, besterik gabe. Eta Asko plaiko definitzen du toai, pertsona, Plaiko toai, Ah. udan, pentsot, garbitxu zure. bestotela izan. Broma. Ez. Errespetu falta bat da hori. Plaiko toai? Bai, bueno. Osea, Eh. plaixen barriro, zikintza soiez. Bai, baina, bueno. Bueno, a ver, Pixkat. eta, bueno, Euskal Herri xemizigaz, zema bider jutesari ezuek Bai, plaire. hori da. Zeni udan, bosei Altxapun bider. egunero. Bai, claro. Zaina krema, ez dakit. Ena, betxu, justo horrazen amaniatiki, Betxu. Justo hori ez da inbestar dure. Beitu. Bueno, oparia Carmelerentzat, Ah, bai. oparia daukeu, Katilua! gozaltzeko, hausnartzeko, inspiretako, Carmele, zure Bai, goxeko bai. kafiaz. Egongo ote da katilu hau Carmeleren urrengo idazketa edo liburuaren ondoan? Ba, Egongo ote igual da? bai. Igual bai. Ba, igual, bai, ni idatzi bitartean horregongo da. Hidratatuko aldu. Idatziko eta esango dut, benetan sabes? Idatziko zu eta esango zu, arek neska bisek derrigortu ninuenin brigadelokoko disku komente. Pobre Carmele. Ai, ama. Bueno, total, gustora goza. Bai, oso gustora. Bai. Oso gustora. Vale, egin Nire bai. Benetan, guai benetan, egon da, benetan, bai, bai. Oso ondo Oso guai. gondatala, oso interesanti zen da. Super plazerra, Bai. deskubrimentu, osea, Bai, bai, bueno, bai. zu ez Ezagutzen gehiago nuen.